Kaixo, nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete? Hemen nabili itzalbila, kriston berua egiten du hemen. Berri osa faltan botatzen hasi naiz berriro. Han bero, baina lehorra. Bueno, zer egin dezakegu, bizitzako egoera hauetan. Bueno, itzal baten bila, no, hemen? Begira, topatu dut, bai? Bueno, hemen txenabil, bai? Adibidez, erronkekin zer egin dezakegu. Badakizute egoera guztietan hemen badago printzipio bat, bai? Datorrena Egipto eta Greziar jakinduriatik polaritatearen printzipioa badakizute zer den? Aber, sanazute, norbaite balin badaki. Polaritatearen printzipioa zer den? Egoera bakoitzetik aukeratu dezakegu. Onena edo txarrena, bai? Batzutan zer pasatzen zaigu, gure burua dago beti ohituta txarren eruntz, bai? Zenbat aldiz beti egoera bat dago eta gure burua beti ai, eta hau pasatzen bada, eta hau gertatzen bada. Bueno, polaritatearen printzipioa ikasten badugu, gure bizitzak asko hobetuko du, bai? Demagun, zer pasatzen zaizu. Lagun batek, min eman dizu, bai? Ez dizu kaso egin gauza batean, aparte jokatu du, eta min eman dizu. Bueno, zer atera dezakezu hortik? Agian, izan daitekena da, konturatu bertzeala, edo sakondu behar dezute harremana eta gauzak hitzein, merezi badu, edo agian, ez da zuk uste bezain lagun ona. Bai, orduan, beti junbertzea irten bidera, bai, gelditu beharrean burua jaten, hau egin dit, hau bestia, ez dakize, ondo aukeratu, bale? Eta jarri zure onerako zer egin dezakezu. Izan daiteke despistatu dela, hitz egin. Izan daiteke ez dela lehenengo aldia, hitz egin eta kontutan hartu, ea merezi duen pertsona horrekin egotea. Bai? Orduan, ze ateratzen duzun egoera zail horretatik? Benetan jakitea, lagun ona den edo ez. Bai? Ez dakit ulertzen diazuten. Ulertu diazute pixka bat kontzeptu hau bestela jarri nazute hemen, eta beste adibide bat jarri dezakegu. Bale? Ze izan daiteke beste adibide bat. Aber, ze gertadaki adibide bat jarri dezakegu. Bale? Ze izan daiteke beste adibide bat. Aber, ze gertadaki guke, egoera zail bat. Izan daiteke, kostatzen zaigula klasean konzentratzea, bai? Eta, horre, ze pasatzen zaigu konzentrazio falta horrekin, zeiten ditugu, suspenditu ze ikasgaiak demagunez. Zein dezakezu? Biktima paperean jarri eta esan, ezin de konzentratu, kerroio, hau nola aprobatuko dudan, edo atera dezakezu egoera hortatik zer den hoberena zuretzako. Arreta landu behar duzula? Gogoratu, konzentrazio hori ziur nago bizitzan beste ekintzaren batean mantentzeko gaizeala. Demagun gustoko dezula xakean jolastea, edo berrintzait pinponea. Hor, konzentrazioa mantentzeko gaizea. Gogoratu ekintza bat itxi begiak, bota atzera konzentrazioa lantzeko gai izan zean une bat. Eta ekarri behar duzu, honea estrapolatu behar duzu gaur egungo egoerara. Eta konzentratu pinponea jolastuko bazina bezala klasean. Probatu eta kontatzen diazute. Bale? Benga, egun hona izan eta edozein gauza idatzi. Laizter doako tailer bat dut. Abuztuaren 26an arratsaldeko 4:00. Mesedez, etorri. Oso gauza interesgarriak itzengo ditugu, bai? Gurasoentzako da, eta nahi baduzue, bai? Nerabeek ere parte hartu dezakezute. Prest zaudetelako da, gauza asko ulertzeko. Bale? Benga, edozein gauza hemen nago, muxu handi bat denontzako.